establezimenduetako argi piztean, baina kontsumo beharrak asetzeko baino gehiagorako ere badire. Pentsatzen hasiz gero, herritarren arteko zenbat solasaldi, favore eta gehiago maten diren establezimendu horietan, hartu emanerako espazioak, lagun artekoak ere honitzetan. Batugu baztanen 200 urtez baino gehiago irekita dirautenak, helbeteko ostatuek kasurako. Baditugu ere, belaunaldiz belaunaldi igaro eta egunero ateak zabaltzen segitzen dituztenak. Fantxike, Izeta, Esarte, Quevedo eta gehiago ere bai. Eta gainera, baditugu ere bai, belaunaldiz belaunaldi pasatu eta ondotik eskualdatu ere indirenak, beltzunegi erraterako. Eta ez horiek bakarrik. Batugu ere, berriki, ilusioz, ateak ireki dituzten establezimenduek. Eta ateak gelditzeko gogoz irekituztenak gainera. Merkatari txiki hauek guztiek mostradoren alde batean daude, eta bertzaldean egoteko gonbidapena luzatzen dagote. Herritarrok, bezero gisa, herritik eta herriarrendako aritzeko gonbidapena da hoixe. Azkenik, gure plazantan dantzatzera denak ongi etorrik izan itzaretela oraitarazi nahi dugu, eta plazak seguruk izan daitezen aldarrikatu. Hementxe, parentesi betereki, eta plazara dantzara mugimendua goraipatu. Hondarribia berdintasun iria saria bildu izanagatik. Bueno, enaiz gehiago luztatuko, eta trikidantzen 28. urte horrenean, elkartu, dantzatu, mintzatu eta eskolaz goztatu. Gora Baztandarren biltzarra! Martxan jarri zen 2010ko hamarkadan, Baztango mutildantza tradizionalean, emakumeek parte hartzeko duten eskubidea aldarrikatzeko helburuarekin. Urteak dira, emakumeak plazara atera eta musika eteten zenetik, ez dakit oroituko zaten, baina hemen bertan horrelekuko izan gara bai. Mutildantzak, mistoak eta istilurik gabeak izan daitezela beraz. Gisa berean, oroitarazi nahi dizuegu, aurten ere, edozein eraso sexisten aitzinean, Brigada Morea antolatuta dagoela. Erasoren bat ikusi, edo jasan baduzu, zapi moredunengana jo. Eta zuek, besta honetan, etzate ongi etorriak. Gora borroka feminista! Eta gure herri txikiak ere aipatu behar ditugu, Baztango herri txikiak. Herri txiki horiek nabaria dute umeen eskasia. Eta horren ondorio da Zigako eskolaren itxiera. Eskolakoek jasoko dute Baztandarren biltzarra elkarteko omenalditxoa. Taula gainera igo daitezela eta beraien hitzak entzun ditzagun. Bueno, atxaldion denei, kusten duzuenez, Zigeko eskolako errepresentazio bat horri gara. Momentu hontan, 4 ikaslekin egon gara, eta ondoko ikasturtean ez dugu eskolik izango, baina hemen gaude eskolati pasatu garen hainbat persona, hainbat herritar, hainbat eskolako partaide. Eta, erran bakarrik, Zigeko herriei, errealitate berri bati aurreitea tokatzen zaiola orai, baina ez bakarrik Zigako herri, baita ere Baztango herri eskolei ere bai. Eta, nik uste dut hemen gure azkeneko eskolako ikasleek protagonismo berezie badutela eta beraiek emango diogu hitze orai, beraiek zerbait importantia nahi datzuelako. Zorduen nahi baduze? Urbildu? Esker mila Baztandarren biltzarari omenaldia baitiagatik, arraspo egite izan da. Esker mila oroitziagatik Zigeko eskolataz, izan da detaile bat arraspo egite. Aupa Zigako eskola eta aupa Baztandarren biltzarra! Ohikoa da urtero elkarteak, entidade eta personak omentzea aurten,
arras berexia da bai tarte hau, ez delako bakarra. Erran, zigako eskolakoak igo direla, eskola itxi behar dutelako. Eta urtero aipatu ere, Baztandarren Biltzarreko orga apainduen zuzeneko egiten, aritu izan dela urterik urte, Mari Carmen, bere ere omendua izan da gaur. Aurten erretiroa hartuko baitu. Beraz, berak eguerdi partean jaso du omenaldia. Eta omenaldien une berezi honetan, bertze aipamen garrantzitsu bati lekuen egin nahi diogu. Martxoaren 7an egin zuen aurkezpena Baztanen euskoaren esperientzian oinarritu da, tokiko moneta osagarri bat sortzeko urratsak ematen ari dena. Etorkizunean Euskal Herri osoan erabili ahal izateko helburuarekin. Hegoaldean martxan daude dagoeneko. Eta 2026an gure moneta erabili ahal izango da. Hasteko Oarsoaldean eta Baztanen. Haiek orain azalduko digute zehatzago. Bai, arratsaldeon. Arratsaldeon denei, espiritu ongi bazkaldu duzuela, ez dakit nork entzuten hauen, ez dakit nor dagoen piripi, ematen du entzuten hau zuela batzuk, eta ez, esatea hori ja gure moneta heldu dela, gure moneta laister gurekin egongo da, hori azarotik aurrera erabiltzenako dugu gure moneta, entzun duzuen bezala Ipar Euskal Herrian hasi zuten bidea duela 13 urte, eta orain hegoaldera dator. Eta nora dator, hasten da dena Baztanen eta Oarsoaldean. Beraz lagunak, ja hau astera doa, orain laizter bertan Baztanekoak omenduko dituzte, eta nik horra zidun nire lana, eta ja esaten aldizue baiezkoak jaso ditu dela. Beraz, egunen batez, zapatak konpondu nahi bituzek itxkik askan, alduzue. Fantxiken opariak egin zure lagunei, ere alduzue. Piko-pikon jantzi berriak erosi, hor ere alduzue. Kaitxalingorrin ere bai. Kaitxalingorrin eta Andoan zangue, hor zapatak ere erostanako dituzue gure monetan, gure dirua. Ez dena Madrilera joango, ez dena Parisera joango, ez dena Bruselasera joango. Gure moneda da, gurea gelditzen dena, balorea dituena, eta hori atxiki bar dugu. Hori ona da guztiontzako, euskara sustatuko dugu. Eta bukatzeko esatea ez dela bakarrileko horietan, baitzik eta ere erabiliko dugula telebista bat gure monetan erosi nahi duzue, Milan arretxean erostanako duzue. Gero, esarte aragia erosi nahi bauzue, gure monetan erostako duzue ere bai, ja. Diseinuak egin nahi bituzue, nola ez, hor dugu Perotx Malmon, kriston diseinuak egiteko. Gazna, utxitxia erosi nahi bauzue gure monetan, halko duzue. Ordularia konpondu nahi duzue, ez antzi izetan bisita bat egitea. Eta uste dut horrekin bukatu dudala, edo ez, gabe osasun zentroa ere bai. Eta gero ere hornitzaileak jabaukagu Ualdeko baserria eta Baztango zurie. Beraz, hau esan da, eskerri minezuei eta espero dut urrengo urtean denak hemen, gure monetan tiketak hartu ditula hemen bazkaltzeko. Honegin dagizuela, ondo izan. Eta omenaldiekin jarrai dezagun. Orga apainduen desfilea zabalduz, bertan, merkatari txikien elkarteko ordezkariak izan ditugu. Oietxek dira aurten, bertze guztien artean, onespen, berezi eta merezitakoa jasoko dutenak. Holtza gainera igo daitezela eta beraien hitza ere entzun dezagun. Esker mile Baztandarren Biltzarra elkartea. Badira, bihotza bereziki unkitzen duten aitortzak eta aurtengoan Baztandarren Biltzarra elkarteak bertan merkatari eta zerbitzu elkarteri eskaini dion omenaldi zalantzari gabe hoietako bat da. Baztango sustraiak kultura eta baztandartasuna sentimentua bizirik mantentzeko lan egiten duen elkarte baten eskutik aitortza hau jasotzea ohore eta poz handia da bertan osatzen dugun guztiontzat. Izugarri unkitzen gaitu gure bazkideak, egunero egiten duten lana, balioan jartzeak. Haunitzetan, isilean egiten den lana, baina
gure bailari bizirik mantentzen ezinbestekoa dena. Saltoki, establezimendu eta zerbitzu enpresa bakoitzaren gibelean. Baztanen alde egitea erabaki zuten personak daude. Batzuek belaunaldi jasotako familiako proiektuek jarraipena emanez. Beste batzuek berriz euren proiektua propioa sortuz. Hemen bizi eta lan egin ahal izateko. Guztiok ideia bera partekatzen dugu merkataritzan. Zerbitzuak, enpresa txikiak eta ekintzaileak dituen bailara bizirik dagoen bailara dela. Hurbiltasunean, giza harremanetan, elkarlanean eta tokiko kontsumoan sinesten dugu. Etxean dugunak balioan jartzea garraitasuna dela uste dugu. Gure zerbitzuak mantentzea hemen ekoizten eta lan egiten dutenak babestea. Eta gogoratzea tokiko merkataritza aukerzten dugun bakoitzean gure bailarak etorkizuna izan dezan laguntzen ari garela. Globalizazioaren eta gero eta inpertsonala den konsumo ereduaren aurrean, guk pertsonengan eta gure komunikatean sinesten jarraitzen dugu. Horregatik, bereziki, unkitzen gaitu Baztandarren Biltzarra elkarteak, baztan ulertzeko modu hau aitortu izanik. Gainera, hitzetatik haragoa ekintzen erakusten du filosofia hori. Gaurko ospakizuna antolatzekoan ere ahal den neurrian. Baztango ekoizle, elaboratzaile, merkatari eta zerbitzuen alde egin du. Zerbitzariek hasi mailak biltzen. Balio berak partekatzen digula eta gure lurra zaintzeko modu bera dugula. Bihotzez eskerrak eman nahi dizkizugu Baztandarren Biltzarrari, zuzendaritza osoari, elkartea bultzatzen duzuen gazte taldeari, filosofia hau bizirik mantentzeagatik, eta Baztanen etorkizuna guria dena balioan jartzeagatik. Elkartean aritzetik eta komunikatea sendotzek igarotzen dela erakusteagatik. Ea sentimendu hau belaunaldi berrietan ere indartzen den, izan ere gure haranean sinesten jarraitzen badugu. Elkar babesten eta daukaguna zaintzen badugu, urte haunitzez baztan bizi batez gozatzen jarraituko dugu. Jardueraz, aukeraz eta hainbeste maila dugun eta baztandar izateaz, arro sentitzearen gaituen sentitzen egun eder honetaz. Esker mile, bihotz, bihotzez. Gora Baztandarren Biltzarra! Gora bertan! Azken finean izaki hutsa gara.
dakigun ondagoen oberena. Bila dezagun bertzelekuetan, bai zindagizut ez dizudala inoiz gezurrik erran eta zaude ziur ezin izango zaitu dalaztu inoiz aitortzen du izan zarela ere bizitzaren onena, baina orain maitiaren baino lehen aska gaitezan. Zindagizut ez dizudala inoiz gezurrik erran eta zaude ziur ezin izango zaitu dalaztu inoiz aitortzen dut izan zarela ere bizitzaren onena, baina orain maitiaren baino lehen aska gaitezan. Tiki tiki tika itaketan fraile ninduten nombratu, bai eta ere estudiora Salamankara bidaldu. Salamankara nindoalari bidean nuen pentsatu, estudiante tunante baino hobe nuela ezkondu. Salamankara nindoalari bidean nuen pentsatu, estudiante tunante baino hobe nuela ezkondu. Ostatu xume polit batian gozez gelditu bai nintzen, neska xarman bat ari zitzaidan mailean zerbitzatzen, begiak atxu ezpainak lore enekin aize mintzatzen, hain geru hori ordu berean ene bihotzean sartu zen. Aita zainduak egin bagindu zeruetako giltzari, azken orduan jakingo nuke atean hori ireki. Lehenik aitari, gero amari, gero anai arrebari, azken orduan isili, ere maite politari. Lehenik aitari, gero amari, gero anai arrebari, azken orduan isili, ere maite politari.
etorri sukeldera, baduze euskal pastela. Amets bat izan ez dizko amets bat zure besoetan babesturik maitasuna eskaini argitasunarekin ikasi dut amets egiten argitasunarekin zumaitatzen milaka hitz goxoen artean baina fabriketako keak zapurtzen zuen bitartian lurrak ura irentziz dizun baina fabrikako zikien takeak zapurtzen zuen bitartian lurrak ura irentziz dizun amets bat, ametsetan, amets bat, amets bat, ametsetan, amets bat. Binola egin un amets betirako lokartu zure ametsa izan nahi bainu igitasuneko lurezean baina fabriketako keak zapuzten zuen bitartian lurrak ura irentziz dizun baina fabrikako zikin takeak zapuzten zuen bitartian lurrak ura irentziz dizun amets bat, ametsetan, amets bat, ametsetan, amets bat, izan ez dizko amets bat. Triste bizi naiz eta hilko banitz hobe badauzkat bihotzian hainbat atsekabe maite bat maitatzen dut baina naren jabe sekulan izateko esperantzik gabe nere bihotz gaixua berotua dago ezin egon liteke aipen hartuago pasatzen ditudala aspaldian nago eguna triste eta gaua tristeago ere maite polita nola zera bizi 8 egun hauetan ez zaitut ikusi badakitza biltzala nigandik iesi ez didazu ematen atsekabe gutxi gaua dakizue denek Ameriketara joan nintzen sentimore
milionen jabe. Ameriketara joan itzen nola, sentimorik gabe. Tandik etorri nintzen maitia, 8 milionen jabe. Txin, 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 diruaren hotxa. Aresek ematen dit maitia, bihotzian poza. Txin, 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 diruaren hotxa. Aresek ematen dit maitia, bihotzian poza. Venga, gurekin favorez, Egoak ebaki banizkio, neria izango zen, ez zuen alde egingo. Egoak ebaki banizkio, neria izango zen, ez zuen alde egingo. Baina nonela etzen gehiago xuria izango. Baina nonela etzen gehiago xuria izango. Eta ni xuria nuen maite. Eta ni xuria nuen maite. Egoak ebaki banizkio, neria izango zen, ez zuen alde egingo. Egoak ebaki banizkio, neria izango zen, ez zuen alde egingo. Baina nonela etzen gehiago xuria izango. Baina nonela etzen gehiago xuria izango. Eta ni xuria nuen maite. Eta ni xuria nuen maite. La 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 Mahaiburu, etorri zuk eldera, helauak eske. Zeinen ederra izango den, eguzkizpiak zure itzala belarretan marrazten, musuan larunen, garagardo bat
plazetan, sekula santan ez bezala. Eta kantu bakoitzean, utziko genuke eztarria. Azkenengoa bailitzan, edota denetan lehenengoa. Zorionekoak, gordetako ametsen kutxa irekia. Zeinen ederra izango den, eguzkiz biak zure itzala belarretan marrazten, musu bat larrunen, garagardo bat zerura eroritakoen omenez. Iloak amona ezagutzea, haritz bat jaioko da urbasan. Urtekin ohartuko gara, betirako biziko zela. Lagun minekin iluna barra, eternala bihurtuko da. Xuxurlatuko digu ilargia, oraindik denok ez gaudela. Gu zorionekoak, gordetako ametsen kutxa irekia. Zeinen ederra izango den, eguzkiz biak zure itzala belarretan marrazten, musu bat larrunen, garagardo bat zerura eroritakoen omenez. Zederra izango den, eguzkiz biak zure itzala belarretan marrazten, musu bat larrunen, garagardo bat zerura eroritakoen omenez. Eusko Jaurlaritzak dio, dirurik ez dagoela, baina zer kasualitate guria falta zaiela. Baina laizter ikusiko dute, jode, kontroltaraino gaudela, jode, kontroltaraino gaude. Nori nor, baldintza eta subjuntibo, joder, baldintza eta subjuntibo, joder, baldintza badakigu. Nori nor, baldintza eta subjuntibo, joder, baldintza eta subjuntibo, joder, baldintza badakigu. Ertzainek erosi dute, kriston helikopterua, baina zertako nahi dute, alako aparatua. Baina laizter ikusiko dute, joe, pototaraino gaudela, joe, pototaraino gaude. Nori nor, baldintza eta subjuntibo, joder, baldintza eta subjuntibo, joder, baldintza badakigu. Nori nor, baldintza eta subjuntibo, joder, baldintza eta subjuntibo, joder, baldintza badakigu. Aurrian umetxo bat
bat eman, orduan izango baitu indarra eta kemena. Orduan emango baitu ugari bere fruitua. Eta azkena. Umetxoak ikusirik, lorea ezin bizirik, arantzak heldu nahi dizkio, bizi berri bat eman, orduan izango baitu indarra eta kemena. Orduan emango baitu ugari bere fruitua. Aupa, Aztandare Biltzarra! Erabaki nuen tinko eta fermuki, ez zitzaidala gertatuko. Maitasun saretan ez nintzela berriz, ustekabean eroriko. Bidegi izpitzu irrifarezti bat, izan dira nere galtzaile. Geroztik hor nabil arantzetan dantzan, ez dinezko amets hortzaile. Zu hor zaude, dantzan jauzika, zer debru bada pasatzen zaiko goaren baitan. Zu hor zaude, dantzan jauzika, zer debru bada pasatzen zaiko goaren baitan. Urrezko txampon bat eman gogo nuke, sorgin bat bilakadan edi. Eginkor aldatzeko baina, gezurrak bihurtzeko egin. Zer den ona edo zerrote den txarra, jakin nahiko nukelarik. Sumendi gainean erretzen ari naiz, badago irten biderik. Zu hor zaude, dantzan jauzika, zer debru bada pasatzen zaiko goaren baitan. Zu hor zaude, dantzan jauzika, zer debru bada pasatzen zaiko goaren baitan. Geroak zer dakar, ez dut pentsatu nahi, uneak nahi ditut bizi. Lau egun birata, bi omen lainotxu, galtzera ez ditut nahi utzi. Itzaren jokoan itxura emanez, gorden nahiko nuke dena. Biluzian oztu izan zarelako, egoera honen sormena. Zu hor zaude, dantzan jauzika, zer debru bada pasatzen zaiko goaren baitan. Zu hor zaude, dantzan jauzika, zer debru bada pasatzen zaiko goaren baitan. Pasatzen zaiko goaren baitan, pasatzen zaiko goaren baitan.
dezagun saioarekin, eta musikaren ondoren, aipamen berezi bat eginen diogu aurtengo besta iragarri duen kartelaren irudiaren egileari. Hori izan du Oronoz Mugaireko Joanes Altxuk. Berak ere zuen txalo zaparra da merezi du. Eta bazkalosteko saio honen momentu, ez dakit bereziena, unkigarriena, ez dakit zer erran ere. Zain egonentzate bai herritarrak parte hartu duzuen guziek, eta bertziak ere bai. Erran behar parte hartu duzuen guztioi, herri guziei, eskerrona adirazi nahi dizuegula. Zoragarria baita, zer nolako lana egiten duzuen ikustea. Nolako ilusioz prestatu eta antzesten duzuen. Denek merezi duzue sarie. Txikienetik hasi eta handienera. Orga bakarra egin, ala hiru. Denek. Zorionak benetan. Eta oraintxe, aipatuko ditugu 3 orga sarituak. 3. hasita. 3. sarie, 250 euro eta diploma. 51 punturekin. Arizkun! Arizkun! Mil esker Baztandaren biltzarrako antolatzaileei. Eta 50 euro eta diploma 58 punturekin. Arraioz! Denborian gibelak beretzen dut,
eta kusite ze lanakin aiziren karrozaintzin eta tratzeko. Ez dakizu zenbatetan buru etorri zaiten, karrozaiz suman edo urandire botatzeko. Ze lanakin diren. Eta zein zen egunero lanian aiziren perfil nausiena, herriko gaztiak. Egie da, herritar batzuk laguntzera azkeneko hastean agertu zirela, eta eskerrak, hoien laguntzik gabe ez baitzen lanakituko. Baina bere denborian karrozaiten nahitu zinetenak, berriz ere buelta zaizte karrozaiten laguntzera. Deportia buruen bertzik ez duzuen edo mobilian denbora galdu bertzik ez duzuen gaztiak, hurbil zaizte karrozakiten laguntzera. Karrozaitia, herri eitie baite. Etzen erranbiarrik izen beharko, baina euskaraz doike, gau eta gun, beti euskaraz. Gure lagun Mikel Askanberri bihotzian, akitzeko erran, aspaldizkoan, ez baitugu estenatokire igetia tokatu, hau parraioz! Lehenengo sarie, 800 euro, eta Mikel Iriartek egindako eskultura. 58 punturekin, Irurita! Bueno, esker mila haunitz lehenik baztandarren biltzarra urtetik urtera antolatzen duzuen guziei, zorionak aizkun eta arraiozkoei ere bai, eta gainerako herri guziei ere, zemen ezpagimen inorek parte hartzen ez ziren orgaik atrako, orden esker mile denei, eta esker mile hemen gibeletik ere bai, lanian egunez egun egon diren guziei, eta herrien berian ere lagundu dakuten guziei. Eta, bueno, desgraziz, aurten gure mailan izan da falta bat, Amaia, badakigu pile bat gustatzen zitzaizule egun hau, eta hor gainean zauden lekuen, egon zarela superkonten bai aizkun, bai guregatik. Amaia, sari hau zuretako. Gora Irurita eta gora Gaztan!
herritarren eta gehien bat egierteko gazten poza holtza gainean ikusi ondoren, ea dantzarako indarra eta sasoia geratzen ote zaizuen. Baztango gaitariek, mutil dantzak, gaita musikoak eta larren dantza joko dute guztiok goza dezagun. Eta hoi bai, bazterrak errautsez bete daitezen. Ondotik, gabezin taldearen emanaldia izanen da. Kale giroa alaituz, ezkert elektrotxaranga gabeko 9 aintzin. Eta 10 trikidantz taldearen saioa izanen da. Eta indarrak akitu ez zaizkitzu ebenpin, pintxaldia izanen da gauerditik aitzin. Eta orain, 1000 esker haunitz ona turbildu zaten guztioi, eta gora Baztanderren biltzarra!
baina txumia. Zerbitzariek, hasi mailak biltzen. Zerbitzariek, bildu mailak, favorez.
bildu, favorez. Zerbitzerien mailak bildu. Musikoa.
Antxoriz, erdizka lauetan. Ezkerta eskuin, erdizka, eskuin ezker. Erdizka, erdizka lauetan. Jauzi, erdizka, dobla, erdizka, jauzi, erdizka bialdiz, jauzi, erdizka, dobla, erdizka, erdizka bialdiz, jauzi, erdizka, dobla, erdizka, erdizka, ika, erdizka, ika, jauzi, ebats, dobla, ebats, erdizka lauetan. Jauzi, erdizka, dobla, dobla, irratxetan santoa dakitzeko. Lapurtar motxa, pika, luze eta ebats. Pika, luze eta ebats. Pika, luze eta ebats. Erdizka, pika, luze eta ebats. Erdizka tairu. Eskuin, erdizka tairu. Eskuin, erdizka tairu. Eskuin, erdizka tairu. Eskuin, jauzi, erdizka tairu. Eskuin, jauzi, erdizka tairu. Eskuin, pika tardizka. Pika tardizka. Pika tardizka. Pika tardizka. Jauzi, erdizka. Eskuin ezker. Eskuin ezker. Erdizka tairu. Jauzi, erdizka. Eskuin ezker. Eskuin ezker. Erdizka tairu. Jauzi tairu. Erdizka tairu. Dobla tairu. Erdizka tairu. Erdizka lauetan.
Ezkertairu, erdizkatairu, ezkertaskuin, ezkertairu, erdizkatairu, zeina ebatx eta ebatx. Zeina ebatx eta ebatx. Jauzi, pika, erdizka, pika, zeina ebatx eta ebatx. Zeina ebatx eta ebatx. Dobla, pika, erdizka, pika, zeina ebatx eta ebatx. Zeina ebatx eta ebatx. Jauzi tairu, erdizkatairu, eskuin, jauzi tairu, erdizkatairu, eskuin, ezkerta eskuin, ezkertairu, eskuin, erdizkatairu, eskuin, ezkerta eskuin, ezkertairu, eskuin, erdizkatairu, eskuin, erdizka, doblatairu, erdizka, ezkerta eskuin, jo, erdizka, eskuin ezker, jo, erdizka, erdizka laueta. Jauzi tairu, erdizka, doblatairu, erdizka, ezkerta eskuin, jo, erdizka, eskuin ezker, jo, irratxa eta salto nakitzeko. Favorez lagundu zerbitzariei maila garbitzen. Ebatx, pika bialdiz. Ebatx, pika bialdiz. Ebatx, erdizka laueta. Pika ebatx, pika ebatx. Pika ebatx, pika ebatx. Erdizkatairu, erdizka, erdizkatairu, erdizka, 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 erdizkatairu, ebatx, erdizkatairu, ebatx, erdizka, erdizka laueta. Jauzi, erdizka, zeina, pika ebatx. Jauzi, erdizka, zeina, jauzi, erdizka,
eskuin ezker, iurratxe eta salto bat akitzeko! Erdizkabi aldiz. Eskuin, ezker, dobla. Erdizkabi aldiz. Eskuin, ezker, kanpotik bi. Pika, ezker, kanpotik bi. Pika. Zeina erdizkatairu. Zeina erdizkatairu. Ezker, kanpotik bi. Pika. Ezker, kanpotik bi. Pika. Zeina erdizkatairu. Zeina erdizkatairu. Jauzi. Aintzinet pasatairu. Jauzi. Aintzinet pasatairu. Ezker. Bastan. Gigantziko. Jauzi, ezker, eskuin, erdizka, eskuin, jauzi, ezker da eskuin, erdizka, eskuin, jauzi, emats, bastan, jauzi, emats, bastan, erdizka lauetan! Pika, erdizka, dobla, ebats, jauzi, erdizka lauetan! Luze debats, dobla, luze nabika, erdizka, jauzi, erdizka, dobla, erdizka, ebats, dobla, pika, iurratxe da saltoa dakitzeko!
Naturan egun batzuk pasa nahi, etorri hotel Baztanera. Bista ederrak dituzten logeletan atseden hartu. Familiendako leku paregabea, igerilekua, parkea, jardin handiak. Etxeko maskota ere etorri daiteke. Gure erretegian prestatutako kalitatezko janaria dastatu. Arrozetan espezializatuak bertan jateko edo kanpora eramateko. Kafetegian plater kombinatuak, razioak, merenduak denetatik dugu. Lasaitasun bila bazabiltza bizita gaitzazu. Erreserbak egiteko deitu 948-500-50 telefonora. Arizkungo ordoki poligonoan Baztandarra kooperatiba, gasolindegi zerbitzua A eta B gasoila. Nekazal produktuak erosteko denda. Burdindegia lanerako arropa zein oinetakoak. Erramientak, konserbak, ardoa, gasna. Animaliendako botikak. Baztandarra kooperatiba zure zerbitzura. Elek berri eguzki panelen instalazioa, proiektu personalizatu, baimen eta diru laguntzen gestioa. Amortizazio planen azterketa. Ibilgailu elektrikoak kargatzeko puntuen instalazioa. Finantziazio aukerak, Elek berri.